Gasteiz erdigunean gaude, 15 minutuan 14 lagun igaro dira bizikletan eta horietatik bik baino ez daramate kaskoa. Derrigorrezkoa izan beharko litzateke kaskoa hiribarruan? Derrigorrezkoa izan beharko zala bai. Bestela batzuk ez dugu sekula jarriko. Kontu handiarekin kaskorik gabe joan zaitezke. Istripuak ekiditzeko, kanpoan hiritik kanpo, kaskoa jarri behar da edo jarriko nuke. Kontu zibiliezkeo ez dauka arazorik, orduan, ni saiatzen naiz kontu zibiltzen. Espainiako gobernuak derrigortu egin nahi du hiribarruan kaskoa erabiltzea. Jaurlaritzak esan du udal bakoitzak hartu beharreko erabakia dela. Beste hainbat elkarte ere aurka azaldu dira. Derrigorrezko erabileraren kontrakoa gera iruditzen zaigulako, horrek ekarriko lukela bizikleta gutxiago erabiltzea, eta gainera gero istripuak gertatzen dianean badakigu ez duela gehiegi babesten. Arrazoi bera argudiatuta eguzki talde ekologistak eskaera egin die Gipuzkoako Aldundiari eta Donostiako udalari neurriaren aurka egin dezaten. Istripuak saihesteko beste neurri batzuk hartu behar direla uste dute. Hiriak bizikletan ibiltzeko egokitu, bidegorriak ugaritu, trafiko arauak errespetarazi eta txirrindulari naiz gidaria kontzientziatu.